Urnietako aurrek kirola praktikatzeko aukera bikaina daukate aurten udan zehar. Izan ere, udal kiroldegiak sustatuta, kirol udalekuak jarri dira abian. Jardura hauetan 1988 eta 2001 urte bitartean jaiotako aurrek izan dute matrikulatzeko aukera, biak barne, hau da Benjamin eta Levin mailako gaztetxoak. Egitarauak goizeko 10 eta ordu batak bitartean gauzatzen da astelehenetik ostiralera, eta topaketak ia beti kiroldegien ezaten dira. Kirol udalekuak uztaileko 2-15 aldietarako antolatu dira LH3 eta LH6 bitartekoentzat zuzendurik. Bertan guztira 76 umek hartu dute parte, eta hauek 83 erabilera egin dituzte. Batzuk 2-15 aldietan parte hartu dutelarik. Jardueren artean kirolarekin zerikusia duten edozer motako proposamenak aurkitu ditzakete neskamutilek. Besteak beste, saskibaloia, skate, aerobik, atletismoa, baina baita malabarrak, breakdance edo munduko jolasak ere. Beraz, da era osasuntsu batean, baina baita lagun artean eta jolasean igaroko dute kirol udalekuetan parte hartzen duten aurrek.